Asko interesatzen zizkidan ba hasierak. Biziaren sorrera, espezien sorrera, gizakiaren sorrera, Euskal Herriaren sorrera eta bar. Eta sorrera horiek aurkitzu nahian edo nebilelako ba hurbildu nintzen Dauze Miguelengana. Barandiaran zan, bueno, ba, arkeologoa eta etnografoa. Beti lanpetuta, alaz ere ez zizun sekunden esango lanpetuta zegoenik. Ara joaten zinen, beraren gana, beti laguntzeko prest, beti entzuteko prest, beti. Eta esan zian, bueno, nahi balin bazu zatoz, ni aurten nengo nahi zen zuzen, leze txikin hor Arrasateko koba baten. Eta hanein itxun lehendabiziko ikerketak zean, koba zulo baten. Eta, bueno, behak egin zuzen esan zian, ara hemen koba zultan zen, bat azur pilea esatzen dan, aberenak, eta horretzaz ezertxo ez daki, hortxe daude pilatuta museoan, da ez daki ezertxo. Eta zu biologia ikasten aizean ez, eta zoologia eta barba, ondo nintzen bide hortatik sartzea. Eta hala sartu nintzen bide hortatik. Ba, gaurkoz, gizakiaren ezur zarrena leze txikina aurkitutakoa da. Bai, bai. Nei tokatu zizeidan gainea hori aurkitzea. Besu ezur bat. Eta ento, ja, iluna barren doko semeia etorri zanen, anostatun, eakutsi genion. Eta kontxu, kontxu. Da, bueno, garrantzia handikoa da, gero aztertu zan, ikusi zan emakume baten azala, eta hori da, gaur egun, ezautzen dugun Euskal Herriko aztarna zaharrena. Gutxi gora, eukiko ditu, eunda berroi mila, tarte hortan, egongo goa segura zuen, eunda berroi mila etikatzea. Ezurrei, Neandertal aurrekoa. Heidelberg eta Neandertal tarte hortan dago gure leze txikiko ezur hori. Geo Neandertal garaiko agin batzuk leze txikin bertan ere badaude, Neandertalenak. Eta baita Isturitzen ere, Isturitz dago hor Azperren, eta baita Aslorren ere, Aslor dago Diman, hor Arratian. Osa, Neandertal garaiko zeak jo bat ditugu. Aginek eta ezur gehiago ditugu. Baina zarrena horrek irauten duen dik. Leze txikiko horrek. Orduan gainean oso gutxi joaten ginen. Guen dikaren hemen universitaterik ez zegoen. Eta induzketazko egin genitun, baza doko zenbileketan bakar-bakarrik. Orduan aztertu genitun, leze txiki, Aizpitarte, Marizulo, eta Ekain, azkenen. Nahi zuzen, Ekain eskabatzen eginela, erretiratu zen beha. Eta biziko Ekain goa hiru kanpainak behak zuzendu zitun, eta azkeneko hiruek nik. Eta hor duk tika horreia bani bakarrik. Azpitiko bigaztek aurkitu zuten hoi, arkeologoak ez zirenak, baina afizioa hundi ez zutenak. Andonin miak eta bitxena izan bitxarten, bestea, Rafael, ohartu zen, zulo batetik, ozea, aizio zazetorrela. Zuloa txiki balin bazan, zuloa txiki bat edik ez da izateatzen, horrek esan nahizun, anarruspe handi bat zegoela. Eta hola ba, ezin zen sartu, baina zabaldu zuen nuen, hola lai arrastak asartzeko mogun. Eta bueno, sartu ziren, aurrera jarraitu zuten, ahonde ikutien zanko bat zuloa, eta anorkitu zituzten, ba, zera irudibidek, aina horkitu zuten lehen da biziko aldiz, ba, zaldin multzo handi hori. Egun hartan bertan, deitu zioten, bai, zean da Jose Migueli, eta bai nahi. Multzo ederru eta beste irudi askore bai, han ingurutan, benetako irudik zirela. Eta ondainoko agerketa izan zen nuen. Etortzen ziren beste leku batetik, eta hori izan, aztarnategi estazional bat, udarako parten erabiltzen zutena, hori nekarrapatzeko. Eta kitxun geho berriz beste leku batea joaten ziren. Gainea, anazaltzen dien tresnak, asko baina tresnak, die batez ere eizerako ere baltzen zirenak, puntek eta hola. Makil baten muturren sartu eta lantza bezala erabiltzeko. Baina etxiko tresnak, esan nahi nuke raspadorek eta zulakaitzek eta beste tresnerie ez da besetan azaltzen da nahi, ekainien. Ikusten da, dala hoxe, parada bat. Horinek harrapatzeko. Apesazaz, eta hilibete pare bat bakarrik, lehon ekainin, da, alaz ere, alako santutegian barrun.
da beste batzutan berriz, urte osoan egoten ziren hona arizpitarten, da barru ez zertxo ez da. Zergatik, bat eta zergatik bestea ez dakia. Badituztean, labarri ederrak zean, aizpiterten, irudi bikaiak itxeko, baina ez zuten ezertxorek. 12.000 urte daude hemen tartean, ekain eta gure artean, eta hor gauzesko pasadi, eta haien asmoak eta gogoak eta bildurrek eta pozak eta ez ditugu ezautzen. Baina badau zerbait bizirik, gure prehistoriatik, eta hori ise da euskera. Noiz ditotaren ez dakigu, baina gutxinez brontze garaitik datorrela bai. Euskal Herrik jaso du hori, eta gorde du hori, gaur arte. Lapurtu di hori eriotzari ere, altxor hori gure herrik.